Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urriak 25 ostirala bi elkarrizketa berriekin gatoz. Gaurkoan, Pako Aristi idazlearekin egongo gara. Irun berri 1980 Arroilaren Negarraren euskarazko bertsioa kaleratu zuten duela urte bat eta oraingoan erdarazko bertsioa kaleratu dute eta hau aurkeztera dator. Eta beste alde batetik, Gorkarekin egongo gara, Aiar taldeko kidea dena. Gaur, urriak 25, Aiar taldeak abesti berria kaleratu du. Gezur izenekoa, eta aurkeztera dator. Baina, hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1979an Euskadi eta Kataluniako estatutuak baiestu ziren herri galdeketa bidez. Urte batzuk geroago, 1985an Nafarroako gobernuak euskara zonifikatzeko lege euskarafoboa aurkeztu zuen publikoki. Egun berean, baina 1989an Itoizekin solidarioak Londreseko Noria erraldoian eskegi ziren. Eta bukatzeko 2016an El Hadji Diaye Senegaldarra hil zen Iruñeko polizia etxean. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, alde batetik, Katakrakeko irakurle taldeak detaile xume bat liburua izango du aztergai. 1948ko Arabiar-Israeldar gerran zehar 700.000 palestinar baino gehiago izan ziren beren etxetik egotziak. Zenbat hamarkada geroago, 21. mendearen hasieran, emakume palestinar batek gertakari horri buruz artikulu batekin egin du topo. Eta arekin lotutako detaile xume batekin obsesionaturik bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Bidaia arriskutsu bati helduko dio lurralde okupatuetan zehar, egiaren bila. Irakurle taldean, Adania Sibili idazlearen detaile xume bat aztertuko dute, arratsaldeko 7etan Katakraken. Beste alde batetik, emakume baten borroka eta metamorfosia izeneko antzerkia egongo da ikusgai Altsasuko Lortia kulturetxean. Eneko Sagardoi protagonista duen antzezlanean seme baten eta haren amaren arteko elkarrizketa entzuten dugu. Euren arteko harremana sendatzea eta hainbat gauza aitortzea helburu du obrak, eta Eduard Louisen eleberriaren egokitzapena da. Arratsaldeko 7:00 abiatuko da emanaldia. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Gainera, Untaz eta Hartaz kontzertua egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Untaz eta Hartaz musika emanaldia Joseba Sarrionendia eta Ruper Ordorikaren eskutik. Emanaldi berezia egingo dute biek Nafarroako antzerki eskolan, karrikirik antolatuta. Arratsaldeko 7:00 hasiko da emanaldia eta sarrerak 15 euroan eros daitezke. Azkenik, Dudem izeneko gastro showa egongo da geltokin. Einaut Zubizarreta biolontxelista gazteak munduko txoko ezberdinetako musika tradizionaletan jarri du fokua. Musika eta dantza ikuskizun honetan moruren bidaia kontatzen da. Zerk eraman zuen moru bere sorterria utzi eta bizi berri baten bila joatera? Gaueko 9:00 izango da. Kontsultatu menua eta izena eman. Larun batetik Ene Kantak bisonte mastodontearen bila ikuskizuna egingo da Atarrabiako kulturetxean. Suaren inguruan lo ondoren jeiki dira. Taldea prest dago Eizara joateko. Oraingoan harrapatuko dute bisontea. Isiltasuna nagusi taldean doaz. Denak erne bisonteari so. Prest daude, geziak bizkarretik hartu, harrapatu ote dute bisonte mastodontea? Harrapatuko ote dute bisonte mastodontea? Hala bisonte mastodonteak harrapatuko ditu 5 lagunak. Arratsaldeko 4:00 izango da lehenengo emanaldia, eta bigarrena 6:00. Sarrerak 8 euroan eskuratu daitezke. Bestetik Sandurzelaiko Zibiboxean Obidio Bidaiaria izeneko txontxongilo eta musika emanaldia egongo da.
Ovidiok olerkari eta bidaiari nekaezinak inongo lurraldera joan nahi du, eta horretarako goizeko 7etako espresoa hartu behar du. Trentzainak ordea ezin du ulertu zergatik inork sentitzen duen mundua ezagutzeko bulkada hori, eta Ovidiori tren horretan igotzea eragotzi nahiko dio. Ovidioren errespetuak eta ulerkuntzak eraginik adiskide berri bat eginen du. Ikuskizun divertigarri eta zirraragarria, aktoreen lana, txontxongilo antzerkia eta zuzeneko musika uztartuz. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, foru gobernuak zehazten ditu baldintza elebiduna duten administraziozko lanpostuak. 13 departamentuk legegintzaldirako hezkuntza planak onartu dituzte. Pixkanaka ezarriko da eta gaur egun aipatutako lanpostuak betetzen dituztenen lehentasuna errespetatuko du. Argazki nagusian, Ana Oio kontseilaria kanpainan parte hartzen duten hainbat erakundeetako ordezkariekin batera. Titularrean Euskaraldia berrasmatu da. 4. edizioak baditu datak, maiatzaren 15-tik 25-era eta leloa, elkar mugituz egingo dugu. Erdiko berrian, Errejonek politika utzi du, hainbat emakumek indarkeria matxistagatik izendatu ostean. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Ixa traileko aseak azaroaren 16an arenan. Beste alde batetik, Rosalen abeslariaren ustetan, besarkada da nire diskorik emozionalena, gogortasuna eta nostalgia ditu. Goiko berrian, Iruñeak bere historiako aurrekonturik altuena izango du. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Aquabox San Agustinek behar dituen konponketak 4 milioi inguru kostatuko lirateke. Beste alde batetik, Ibai Ertzera ura eramateko ubideko obrak 5 zatitan lizitatzeko asmoa dago. Amaitzeko, Israelek 16 hildako eragin ditu errefuxiatu eremu batean eskola bati eraso egitean. Diario de Navarraren titular nagusian, Errejonek legegintzaldia aztoratu du. Ustezko sexu jasarpenagatik dimisioa eman da. Alderdiak onartu du bozeramaileak aitortu egin zuela gaitzezko moduko jokabideak izan zirela. Argazki nagusian, Enaitz Mateos Martinez, 11 urtekoa, irribarretsu dago bere gurasoekin, Marta eta Pedrorekin, Iruñeko ADHI elkartearen egoitzan. Titularrean, Enaitzen iraupen lasterketa. Arreta falta eta hiperaktibitatea diagnostikatu zaien ehunka aurreetako bat da. Eskuineko berrietan, alde batetik, Asiako altzairuak minimoetan utzi du Arcelor lesakaren jarduera. Beste alde batetik, Aquabox San Agustinek 4 milioi behar ditu konponketak egiteko. Jarraian, Karen Odriozola mekanika bat Lizarraldean. Goiko berrietan, batetik, haur eta nagusientzako jaiakletak Tuteran. Bestetik, Rosalen, Nafarroa arenara egingo duen bisitaren aurrean. Bukatzeko, Osasunak Aresoren kontratua berritu nahi du. Gararen titular nagusian, Donostiako udalak ultra agendaren aurrean amore mandu eta afariei betoa jartzea eskatu du. Donostiako segurtasunezko zinegotzi Martin Ibabek atzo azpimarratu zuenez, afari solidarioak debekatzeko arrazoi bakarra eta esklusiboa segurtasun arazoa izan da. Naiz eta gero esan delitu jarduerak ez duela zerikusirik janariaren banaketarekin. Argazki nagusietan ezkerrekoan Aldetikeko Nico Williams dugu, eskuinekoan berriz Errealeko Zubimendi. Titularrean Errealak eta Aldetikek ritmo onean egin dute aurrera Europan. Ezkerreko berrian, Euskararen erabilera aktibatzera dator Euskaraldi berria. Beheko berrietan, alde batetik, Pensilvania zalantzazko estaturik kotizatuena etxe zurirako bidean. Beste alde batetik, Javier Armentiaren hitzetan, pentsamendu kritikoa dogmengatik ordezkatzen ari da. Azkenik, martxoaren 3ko memoria zentrorako ikerketak 7 zauritu berri aurkitu ditu. Berriaren goiko argazkian kaleko afari solidarioak taldeak agerraldia egin zuen atzo Donostiako Egia auzoan. Titularrean kaleko afari solidarioak taldearen hitzak ditugu. Otorduak ematen jarraituko dugu. Kas taldeak Donostiako beste toki batean emango dizkia afariak kalean bizi diren herritarrei. Udalak baieztatu du segurtasuna izan dela egian debekatzeko arrazoia eta kriminalizazioa salatu du Kasek.
Beheko argazkian, ordezkari politikoak eta euskalgintzakoak euskaraldia aurkezten atzo Iruñean. Titularrean euskaraldiak berrikuntzak eginen ditu, herritarrengan ilusioa pizteko. Maiatzaren 15-tik 25-era izanen da euskararen erabilera bizi berritzeko ariketa kolektiboa. Erdiko berrian, Nafarroako Gobernuko Euskara Kontseilaria den Ana Oioren hitzetan, aurrera ari gara helduen euskalduntzea doakoa izan dadin, gertu gaude helburutik. Beheko berrietan, alde batetik, euskara ez, baina gaztelania nahitaezkoa dela erantzun dio Jaurlaritzak oposiziogile bati. Beste alde batetik, estatus berri baten alde. Goiko berrian, Errealak lehenengoz irabazi du Europan Ligan, aldetikek berriz bigarrenez. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, euskaraldia ulertu, ikusi eta bizitzeko modua aldatzeko erronkarekin dator laugarren edizioa. Iruñan aurkeztu dute udaberrian 2025ko maiatzaren 15-tik 25era egingo den euskaraldiaren laugarren edizioa. Antolatzaileek eraldaketa proposatu dute egiteko moduetan euskaraldia gaindituko duen euskaraldia izan dadin. Elkar mugituz egingo dugu lelopean, aktibazioan, mugimenduan, emozioetan eta batak bestearengan dugun eraginean jarri dute arreta. Herriek eta entitateek dagoeneko eman dezakete izena euskaraldian, martxoan izango da aho bizi eta belarri presten txanda. Eskuineko berrietan, goikoan, Ana Oioren hitzetan, datorren urteko lehen hilabeteetan euskara planak plantilletara iristea espero dugu. Nafarroako gobernuak bere 13 departamentuetako euskara planak onartu ditu jada. Hala, jakinarazi zuen atzo parlamentuan Ana Oio kontseilariak EH Bilduren galdera bati erantzunez. Behekoan, Fernando Reiren hitzetan, itzultzailearen asmoa zubi lana egitea da, idazlearen mezua irakurlearengana ailegatu dadin. Aurtengo editargi saria jaso du eta txalaparta argitaletxearekin barren gaizto eleberria itzuli du Fernando Reik. Venga, aurrera. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Pako Aristirekin gaude hizketan. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egun hon, oso ongi. Arazo teknikoak konpondu ondoren, fenomeno. Bueno, oraingoan, Irunberri 1980 Arroilaren Negarraren liburua, baina gaztelerazko bertsioa kaleratu duzu, ezta? Jada euskarazko bertsioa atera zen duela urte bat. Bai, hala da, bai, lehengo astean aurkeztu dugu. Berzio hori, pentsatzen genuen beharrezkoa zela, interes handia sortu duen gaia da. Eta batez ere Euskal Herrira begira, Euskal Herrian bertan jende asko dago. Horretaz zerbait jakin nahi zuena, irakurtzeko klina zeukana. Euskara edo ez dakilena, edo irakurtzeko ohiturek ez duena, menderatzen ez duena, eta bar, lagun, pixka bat. Jende horretzat ere itzuli dugu, baina baita ere pentsatzen genuen dokumentu gizan, egon behar zuela, espainolez itzulita. Eta liburua hau Irunberrin gertatu zen gertakari baten inguruan hitz egiten du, ezta? 1980an gertatutakoa. Hori izan zen, gauza da, enkontru bat izan zen, etako zera komandoa, Nafarroa komandoa, antzegoen egun batzu pasatzen, ekintza bat prestatzen, eta orduan egun hartan, justu ekainaren 25ean, bero izugarria egiten zuen eta jatsi ziren bainu bat hartzera Irati ibaira, Arroilaren barruan. Eta justuan bainatzen zeudelarik, iritsi zen poliziaren Nissan patrol bat, kasualidadez, handik maiz pasatzen ziren. Eta, hango sargentua, erbaz, jatsi zen, hauek identifikatzera, eta tiroteo hasi zen. Eta erbaz zintzuten, haiek ihes egin zuten, Arroilan aurrera, eta hor galtzen daien pista, eta gero berzio ofizialak esan zuen, Guardia Zibilek ihes egin zutela handik joan zirela haietako kide bat erabatera ospitalea,
eta arroila utzi zutela, eta galdu zutela behintzat haien pista. Eta ez zituztela aurkitu, handik ordu asko pasa arte, eta orduan gero agertu zen Germán Rubena, tiro gauzeko alaburuar eta beste bat belaunean. Eta handik ordu askotara, biharamunean agertu zen Jon Lizarralde eta Susana Arregi, buruan tiro zeuskatela, eta pixkat hori argitu nahi izan dugu, kasu hori. Eta noiz hasi zineten liburu honen prestaketekin? Badakizu egilea zarela, baina ez da izan zure ideia, ez? Hau, honen ideia izan zen gure bazterrak, Oñatiko fundazioa da, talde bat, ez da? Pixkat ikerketa etnografikoa eta historikoa eta egiten duen oso talde majo bat, gazteak dira. Eta haiek Susana Arregi Oñatikoa zen, eta haiek zeukaten aspalditik gogoa kasu honi eskua sartzeko, ez da, kasu hau argitzen hasteko, ikertzen hasteko, eta bar. Orduan, talde bat osatu zuten, ikerketa hau egiteko ze frente asko zeuden. Sumarioa zegoen, garaiko lekukoak, elkarrizketatu ez zirenak, elkarrizketatu behar ziren, eta bar. Garaiko prensa lortu behar zen, aztertu. Orduan, esan dezagun ikertzaile talde bat sortu zutela. Eta behar zuten norbait, honi guztiari forma emango ziona, forma literarioa, forma periodistiko bat, nire gana etorri ziren, eta hau da gertaera bat, ni eta garaiura bizi izan genuen nontzat, oso traumatikoa izan zen, Irunberriko hori izan zen, oso gauza krudela, sinestezina, hainbeste orduan oso leku txikia da, kilometro bat dauka, alderik alde, kamiotik errekara 17 metro daude oso leku txikia da. Eta 20 urte eta 20 ordutan, hor aurkitu ez izanaba sinez gaitza zen guztiz. Eta bar zibilak arroiatik ihes egitea hauen atzetik abiatu orde sinez gaitza zen guztiz. Eroza sinez gaitzak asko zeuden. Eta gero oso krudela izan zen gorpuek zeukaten egoera, Susanak 2 tiro zeuzkan buruan, bat 50 zentimetrora eta bestia hortxe belarriztuloa emana. Lehenengoarekin zen hilko, eta orduan bigarrena erremate ematzoten. Eta Jon Lizarraldek tiro bat zeukan, gero iratiko ura, bai irati baiko ura zeukan biriketan eta orduan jan. Nintzatzen oso krudela, eta nik ere banuen asunto hau argitzeko gogoa. Orduan buru belarri sartu nintzen, eta talde horrekin, eta pista asko atera ditugu Sumarioan, lekukoek esan dizkiuten gauzekin, eta bat. Eta zen momentutan gehitu zinen honetan, ikerketa jada egina zegoen, edo ikerketan parte hartu zenuen? Ez, ikerketan parte hartu nuenik ere, batez ere Sumarioa lortu nuen, Txemi Gorostiza izan zen abokatua gara hartan, eta Txemik pasaziran, Sumarioa, bosten xeruen horreko poltso handi bat, eta hura aztertzen hasi nintzen, eta beste batzuk elkarrizketa egiten zituzten, da niri ematen ziaten elkarrizketak emaitza, eta hola denon artean egin dugu hau. Eta zuek azpimarratzen duzue lan kolektibo bat izan dela, hau, zer esan nahi du honek? Bai, honetan edo denon artean egin dugula, ikuspuntu ezberdina zeudela, hor bat zegoen momentu bat arroila itxita dagoena, eta da 20 ordu ez da, hau eguerdiko 12 izan bazen, handi minutu gutxira arroila itxizuten, 2 tunel daude, Ledea eta Irunberri eta orduan 2 tunelak itxi, eta arroila hor ez da inor sartzen, ez da inor ateatzen. Informazioa ere, ez dago informaziorik, zer gertatu den 20 ordu horietan. Soilik, Guardia Zibilak eta ministroak, korpuera, baten ministroak ematen duen informazioa dago. Gu badako informazio hori faltsoa dela, informazio hori fikzioa da, goiti bera. Orduan, guk nolabait sortu behar geneuzkan datuekin, autopsiak esaten dituen gauzekin, balistikak esaten dituen gauzekin, datu horiekin osatu behar genuen hor dagoen utzune narratibo hori, ezta? Hori osatzeko orduan ere, denok mai gainean, mai bueltan jartzen ginen,
eta hor botatzen genituen bakoitzak teoriak, eta bere aukerak nik uste dut datu honengatik, hau gertatu zela, ez, badirudi eta bai. Eta hori izan da, peskiza kolektibo. Biktimen familiarekin ere ari izan zineten kontaktuan, eta nola izan da hauekin komunikazioa, nola erantzun dute? Bai, zenideaekin hitz egitea oso importantea zen. Haiek urte asko daramatzate, disgustu honekin, min honekin, haien bizitzare aldatu zen guztiz, horako zerbait gertatzen denean, inguruko jende askoren bizitza aldatzen da. Orduan, elkarrizketatu genuen Susana Arroiren ama, Enkarna, 92 urte dauzka. Gure elkarrizketatu genuen, Germán Rubenatxen aita ere, Juan Rubenatx, elkarrizketatu genuen, Jon Lizarralderen arreba, Utziar Lizarralde, eta pixka bat, horre balio izan digut testu inguru bat osatzeko persona hauen nolakoa ziren, zer ibilbide egin zuten euren bizitzan, ze kezka politiko, ze kezka sozial zeuzkaten, eta nolabait kontakizuna osatzen bateko. Eta batez ere familientzat errespetu bat agertu bat zaie, familiei beti, eta gero aldi berean haientzat hau oso pozgarri izan da, ze 30 urte hauetan ez da ezer idatzit, ez da ezer hitzein kasu honi buruz. Gertatu zenean urte hartan bertan, behatzen da 90ean, txalapartak atea zuen liburu bat, nahiko presaka egina eta eta pixka sumarioko datu batzukin eta zalantzan jarriz, bersio ofiziala atea zuen liburu bat, baina gero 30 urtetan ez da ezer idatzi, ez da inongo kerketarik, inongo ardurarik, ez erakunden aldetik, ez handik, ez hemendik. Orduan, liburu hau izan da nolabait haientzat ere, egiara hurbiltzeko oso pauso handia eta garrantzitsua. Eta azkeneko bertsioa edo eta testu ingurua iratzea zaila egin zaizue? Ez, ze datu asko lortu ditugu, hori ez izango zizu lau detaile. Jon Lizarraldeek buruan tiro bat dauka, eta bere pistolan, bala bat bakarra falta zen, teorian, bere burari mantzen hori, ezta. Baina gero, balistikaren txostena etorri zen, eta balistika esaten zuen erbaz, sargentuak 2 tiro dauzka, eta beste sargentua zauritua dago Dominguez Piriz, eta balistika esaten du, hor dauden 3 balaiek, erbazen 2 bala, eta Dominguez Piriz daukan 3. bala hori. 3 Jon Lizarralderen pistolatik atera direla, balistika txosten ofizialaren informazioa da. Orduan, Jon Lizarralderen pistolak 9 bala eduki behar ditu, eta dauzka 12 bala. Epaileak aurkitzen duenean. Horrek izan nahi du, han norbait zegoela, eta norbaitek pistola hori manipulatu, balaiek sartu egin dituela. Baita ere esaten zen, Germán Rubenak lehen tiroketan zauritu zela, belaunean, ze Germania dauka tiroa buruan, eta beste belaunean. Baina dago lekuko bat, Holandako kazetari bat, harekin kontaktatu genuen, emakume hori antzegoen, garai hartan, kasualidadez, argazkiak ateatzen. Eta beak esaten zuen, ikusi zituela 3 gazteak bera gana korrika lesterka etortzen, zauriri gabe, alegia, eta korrika joaten sasi batzuen atzera, baita ere, zauriri gabe. Emakume hori da, 3 militanteak bizirik ikusi dituen azken persona zibila. Eta berak dio korrika datoz, eta korrika doaz. Eta gero, Germán agertzen da buruan tiroa daukala, ustez suizidatzen saiatu delako, baina belaunean beste tiroa dauka. Orduan, gure kontakizuna, gure logika da, suizidatzari joan batek ez dio lehenago bere belaunari tiro bat ematen. Nor eman dio belauneko tiro hori. Eta horrek arabatza, gure bertsioa osatzera.
eta da, harrapatu egin zituztela, atxilotu ordu horietan eduki zituztela, han, galdeketa egiten, tabar, eta provokatu egin zituztela horien zaroi guztiak. Eta horrela, beste datu asko atera ditugu, haiek eman digute aukera, osatzeko, esan dezagun, beste bersio alternatibo bat. Baina oso garbia. Eta behin ja mapa zenutela, horrela ja osorik, nola izan da honi ezakit letrak jartzea? Honi forma ematea izan da lan ondibaz, dokumentazio asko zegoen, material asko hori dena ordenatu egin behar zen, kontakizun bat antolatu, nola kontatu eta bat. Handik aldu da nahi dut, kazetari gizan, pixka bat reportaje periodistiko baten moduan kontatzen hasi naiz, linearki, gauzak, datuak sartzen, hango eta nengo datuak, horrela pasatu duen urte bete. Gertatzen dena, neukala dokumentazio asko, eta arriskoa zegoen irakurlea dokumentazio pila horrekin aspertzekoa. Eta nik ez nuen egin nahi txosten bat, ez nuen egin nahi informe bat, egin nahi nuen gustora edo emozio edo suspense pixka batekin irakurriko zen liburu bat. Horrek behartu nahu dokumentazioa dosifikatzera, zati txikitan ematera, adibidez, Corcuerak irakurri zuen bertsioa kongresuan 9 folio dira. Ezin nuen sartu 9 folioko testuak, bersio ofizial bat, zatika joan nahi izan, hemenka, kontakizunaren arabera, zer zetorren ondo, estatua sartzen, informeak, eta horrela, pixka bat dena ordenatu behar zen, eta horretan saiatu naiz, nik nahi dut irakurleak, gustore irakurtzea, ia novela baten gixan. Beraz, novela itxura geratu da, ez hor? Itxura, kapituluak, distribuzioa, hori gana, pixka bat, novela gila ere naiz, novela idatzi ditut, pixka bat bienak kombinazio bat izan da. Material periodistiko ugaria neukan, baina ze forma emango dio, pixka forma novelatu bat, edo, eta horretaz. Eta zein izan da Ereinen papera honetan? Ereinek liburua argitaratzeko konpromisoa hartu zuen hasieratik, planteatu genion, kontua, egitasmoa, posik hartu zuten, eta nik ustera postu bat ere egin dutela, zera ez da liburu erosoa, ez da liburu komodoa, nolabait estatuak kuestionatzen duen liburua da, berzio ofiziala kuestionatzen duen liburu bat, eta bukaeran planteatzen da, estatu krimen bat egon zela hor, eta nolabait estatuak demokrazia normal batean bere biztanle guztiei eskaini behar dien babesa eta seguritate juridikoa han guztiz hautsi zela, hankaz gora bota zela, eta militante haiek erabili zituela informazioa ateratzeko, torturan bidez, tirogon bidez, eta azkenean krimena gozatu arte. Liburuan dagoen mezua, ez da erosoa, eta argitaletxe batentzat ere, olako goza, nik ulertzen dut, delikatua izan litezkela, baina haiek hasieratik hartu zuten konpromezua, esan zaun, eta, zera guzti eman digute, laguntza eta sosten guztiak, itzulpena ere eurek bideratu dute eta plazaratu dute, eta gure aldetik eskerrona besterik, ez ere inakitalitzaretan. Eta aipatu dugun bezala, duela urte bat euskarazko bertsioa kaleratu zen, eta duela gutxi gaztelerazko bertsioa argitaratu duzue. Eta zuk egin duzu itzulpena? Ez, itzulpen ez du nik egin. Itzulpena Ereinen egin dute, eta gure bazterrakekoek, eta pixka bat hor jende denen artean egitea pixka bat. Itzulpena egin, gero zuzenketak egin, eta material asko dagoenez, izenak daude asko, datak daude, alako urteetan, alako egunkarik, zer santu, alako
gauza txiki asko da, jende asko ebili da pizka bat hori. Idazten eta zuzentzen. Nik ezin du, eta normalean idazle batentzat bere obra baten itzulpena egitea nahiko kondena edo gauza astuna izaten da. Ze urtebete hor buru belarri pasa duzu, eta hori bukatu duzunean eta gutxi asko gustora geratu zarenean berriro hor sartzea, itzulpena egiteko hori guztia espainolera pasatzeko kondena bat da. Eta beti nire kasua meitzat, eta ikasle gehienek gara diote, hobi izaten da itzulpena beste batek. Eta gero igual ere gauzak hobetzeko tentazioa sartzen zaizu? Entzute gabe, aldatu, aurra, handik emendik, hobe da, guri eskuetatik lan hori kendu, eta beste bat utzi, eta nik uste askoz objektiboagoa izango dela beste kanpoko itzultzaile bat. Eta zer nolako harrera izan zuen euskarako bertsioak? Oso ona izan zuen, oso kritika ona, komentario onak izan zituen. Jende asko idatzizki, publikatu ez badira ere, jende asko idatzizki, WhatsApp mezuak eta korreo mezuak eta bat. Gustatu zaiela esanez, eta batez ere liburu honen beharra bat zegoela, eta horrelako kaso asko daudela oraindik ere, gure historian argitu gabe, berzio ofizial faltso baten azpian zapalduak, eta gogoratzen ez batek, eta idazle bat da, eta esaten zian liburu hau izan da katarsi bat, katarsi sozial bat, guztiz beharrezkoa zen, eta gaina oso ondo dago, batetik desmantelatzen duzu berzio ofiziala, eta bestetik berzio berria eta alternatiboa nola sortzen ari den ikusten da liburuan, eta oso ondo. Oso harrera ona, lehen edizioa saldu zen, bigarren edizioa dago kalean, eta pozik gaude aldatzen. Eta orain gaztelerazko bertsio honetaz zer da espero duzuena? Ez da, importantea da egotea, dokumentazio moduan, orain irakurriko da, edo ez da, ziurazki bai, ikimat, baina importantea baita ere etorkizunera begira, etorkizuneko historia idazten dutenek etorkizunan, eukitza materiala. Eta orain arte, kasu honi buruz da beste kasu askori buruz, bakarrik dago berzio ofiziala. Hau, dokumentu hau da. Importantea da, horren ondoa jartzea, behira, beste dokumentu hau ere badago. Hau zer da? Hau da, berzio ofizial hori kuestionatzen duen ikerketa independiente bat, ikerketa zehaz bat, ikerketa sakon bat. Etorkizunako historia gileak, izango ditu bi dokumentuak, irakurri ahal ditu biak, eta gero berak ikusiko du zein ematen dion sinesgarritasuna. Alde horretatik ere garrantzitsua da. Liburu hauek etorkizunean eta izango dute beren bidea eta beren ibilbidea. Bai, bertsio hori kontrastatzeko aukera bezala, ez? Bai, horrek ikusko dute zein ematen dioten sinesgarritasuna, baina behintzat existitu dadila. Bestela existiten den gauza bakarra berzio ofiziala. Eta, zuazten bazara ikertzen beste edozein kasu, Basajaunen heriotzarena, adibidez, gura ere dagoen bakarra da berzio ofiziala. Zartzen bazara edozein interneten, edozein bilaketan agertzen da, berzio ofiziala gaudio. Eta besterik ez dago. Hemen behintzat, Irunberrikoan orain, bi agertuko dira, interneten bila hasten baldin bazara. Eta horregatik iritu zen garrantzitsua, guk hau egin dugun bezala, beste kasu askorekin, beste jende batek ere egitea horrelako lanak, horrelako ikerketak, eta laguntza izatea ikerketa hauek, laguntza instituzionala, eta udaletxen aldetik eta horrelako zerbait egiteko dirua behar da. Urte bete jardun behar baduzu ikertzen, idazten da, hor diru bat, aurrekontu bat behar da, eta hori laguntza instituzional hori, falta da desiempre, oraindik Euskal Herrian. Bueno, Pako, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Ez, oso dago, gauza esan ditugu, eta esan behar da, bakarrik oso kaso komplexua izan zela,
etaren historian nik uste gehien iraun zuen operazioa izan zela, operazio polizial bat, 20 ordu iraun zuena, 20 ordu horietan informazioa guztiz Guardia Zibilaren esku geratu zen, eta gero leku isolatu batean gertatu zen, mendian, etzen ibi batean, lekukoak daude lekuan, eta bat, han isolatuta, ia lekukorik gabe, eta orduan izan zen operatibo luzea eta kasu komplejua izan da. Ikertzeko eta saiatu gara hori pixka bat argitzen edo modu irakurgarri batean eskaintzen irakurleari. Batez ez galtzeko, zegoen dokumentazio pila horren baitan. Ez galtzeko eta, ea gustatzen zaion irakurleari eta nire aldetik besterik ez, eskerrik asko zuei. Bueno, Pako, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta zure liburua gurekin aurkezteagatik. Eskerrik asko zuei, agur. Agur, ondo segi. Gaurko, biharko eta igandeko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, fronte hotz aktibo batek lurraldea zeharkatuko du eta eguraldia goitik behera aldatuko da. Goizean goizetik zerua oso hodeitsu agertuko da eta denean egingo du euria, erruz hainbat lekuetan. Ez da baztertzen ekaitzak jo dezakeenik. Arratsaldetik aurrera mendebaldean atertzera egingo du, zaparradak tartekatuagoak izango dira. Ekialdean, aldiz, Nafarroan batez ere, arratsaldean zaparrada giroak jarraipena izango du. Mendebal ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin kostaldean, eta temperatura 20 gradu azpitik geratuko da. Larunbatean giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Goi geruzan askatuko depresio bat mugituko da, penintsularen iparraldetik hegoaldera, eta horren ondorioz giroa nahasia izango da. Zaparradak egingo ditu ugariagoak ipar partean, batez ere ekialdean. Haizearen norabidea aldatuz joango da, tarteka mendebaldekoa izango da eta arratsaldean iparraldekoa. Temperatura antzekoa edo zerbait baxuagoa izango da. Igandean giro nahasiarekin jarraituko dugu, zerua nahiko lainotuta agertuko da eta euria egingo du. Noizbehinka gogotik egin dezake euria. Egunaren amaieran aterruneak luzatuz joango dira. Iparraldeko haizearekin temperaturan ez da gorabehera handirik espero eta berriz ere 20 gradu azpitik geratuko da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Gorkarekin gaude, Aiar taldeko kidea dena. Kaixo, zer moduz? Aupa, oso ondo. Bueno, gaur urriak 25, single berria kaleratzen duzu, ezta, goizeko 11etan. Hori da. Gezur izenekoa. Baina horrekin sartu baino lehen, igual guazen hitz egitera taldearen inguruan, noiz jaio zen Aiar taldea. Bale, Aiar sortu zen 2018aren bukaeran edo, hasi ginen, beste talde batzutan egon ginen, pertsona batzuk hasi ginen proiektuari forma emoten, eta hori, gaur arte, hori Bermeon sortu zen, eta hori, eta gaur egun arte, kaleratu dugu lan desberdinak, jendea aldatzen joan dabe bai, proiektuaren barruan, eta gaur egun hemen gaude. Eta zenbat pertsona hasi zineten eta zenbat zaudete orain? Hasi ginen 4 pertsona. Eta jarraitzen dugu 4, baina desberdina, bakoitzaren situazioen arabera, bizitza aldatzen doa, eta pertsona batzuk proiektutik irten ziren, beste batzuk sartu ziren, eta momentu honetan 4 pertsona gauz barruan. Eta zein da bakoitzaren papera? Papela, saiatuten gara, proiektu musikal baten barruen dauz lanpilo bat, sare sozialen kudeaketa, kontzertuen bilaketa, konposizioak orduen, saiatuten gara apurtxu bet lana banatzen oso kargantea ez izateko edo pertsona baten gain ez hartzeko lan sama edo lan karga hori dana ez hartzeko pertsona batek. Orduen, saiatuten gara banatuten, danon artean egiten dugu pixka bat guztia. Hilabetearen arabera edo danala.
Eta taldearen izena nondik dator? Eta zergatik aukeratu zenuten izen hori? Taldien izena, hori Imanolen kontua izan zen, bateriaren kontua, azkenian hasieran ez dakizu ze izen jarri, gainera da oso erabaki potentea, no? Hasiera baten, abestiak egiten zaut abestia, eta orduan Imanolek hartu zuen euskal hiztegi zahar bat, ez daki nondik atara zuen, eta horri ibili izan hiztegiaren barruan ikusten aber termino zaharrak, eta Aiar da Zuberoa aldean Deabruari deitzeko modu bat. Bertan hiztegi zahar baten aurkitu zuen terminoa, eta hortik urten zauen dana. Eta Deabrua bezala definitzen zarete? Barrokan beti egon da hori simbologia apurtxu bet hori, ez da, iluntasune, Deabru ez da izer badainor, apurtxu bet kontsonantzia zuen edo, eta giba. Eta zergatik sortu zenuten taldea, ze helbururekin? Helburua azken finien da sorkuntza, suposatzen dut, musikaren barruen dauen jende guztia, edo arte munduen dauen pertsona guztiak, suposatzen dut egiten dutela sorkuntzagatik, edo sortzeko grina horretatik sortuten da. Orduen, beste proiektu batzutan ibili ginen, eta esan gendun, emongo txagu buelta bat oneri, euskarazko talde bat egingo dugu, auta besti eta berzer sortuten den, eta holan izan zen. Imaginatzen dut bakoitzak zuen helburu pertsonalak izan dituzula. Ez bai, hori da, eta azkenien lehen esan dutena, pertsona baten bizitzen momentuek aldatzen doaz, eta horregatik jendea deskolgatzen da proiektutik bizitzako momento baten, jente barria sartzen da, eta azken finien bakotxak beran helburu sortzen da, baina azkenien da sortzea, ahalik eta hoberen sortzea, eta ahalik eta mimatuen egitea gauzak, eta ber nora heltzen garen, hori da helburua. Eta nolakoa izan da taldearen bilakaera? Egon diez momentu hobeak eta txarragoak, azkenien askotan hurbileko jente askori esan behar diotzazu agur, zugaz hasi dela proiektua, eta hori nahiko gogorra izaten da. Gero ezagututen dozu jente barri asko, ilusio asko dau, orain adibidez gaur aurkezpen egun bata, gaur ilusioa dekozu, ez da? Egin dozun lana aurkezten dotzazu jendeari, erreakzioa ikusten dozu, horrek gauza politak dira, orduan, gora bera asko egoten dira, baina bizitzako edozein gauzetan moduen, ez da? Eta harreraren aldetik, ezakit bilakaera egon da, hasieran zer moduz jendearen harrera? Ondo, gutxi gora bera gure publikoa uste dut bilatu dugula, badakigula gutxi gora bera gure publikoa nolakoa dan, eta jendeari gustatzen jako roka eta euskal musika gustatzen jakon jendeari normalean sektore horretan harrera ona izaten da, orduan pozik gauz horretan. Eta beti estilo musikal horretan murgildu zarete? Rockaren inguruen ibili gara, batzutan igual punk rockatik hurbilau ibili gara, beste batzutan igual metalatik igual hurbilau egon gara, popatik rocka oso zabala da baina atmosfera horretan apurtxu beti ikutu batzuk hartzen doguz, baina esentzian rocka da. Eta estiloa rocka da, baina zertaz hitz egiten dute kantak? Danetarik da, segun momentua, ez da egit, amodioaren inguruan, beldurren inguruan, amorruaren inguruan, apurtxuet danetarik da, badakizu, azkenien abesti bakotxa mundu bata, eta idazten dozun momentuan, segun zelan sentiten zaren, zer bizi izan dozun, zer kontatu dotzuen, zure inguruko jendeak edo zer ikusten dozun, horren inguruen hitz egiten dozu. Eta nola definituko zenuke Aiar taldearen entzulegoa? Entzulegoa, nik pentsate dodala entzulego euskalduna, batez be, euskal musiki edo euskal kulturin barruen dauen jentie, eta roka gustatzen datxon jendiari. Roka, punke, metala, apurtxuen musika estilo horretako taldiek entzuten dauen pertsona izango zen. Eta zuretzako zer esan nahi dauka musikak? Niretzako da, nire ogibidie da, azkenien taldeaz aparte, ni gitarrako irakaslienaz bebai, orduen musika izan da, hasiera baten afizio modura sortu zana, edo hasi zana, gaur egun nire ogibidea da, orduen, ez dakit, honetaz bizinaz, osea, niretzako oso importanti da, bai. Eta musikan formakuntza daukazu? Bai, kontserbatorioan ikasi nauen profesionala. Superiorra ez, baina, hor gelditzu nintzen profesionalan horregaz nigaz nahiko,
eta hori ikasi nuen, eta gero ja lokalan orduak eta, en fin, holan ikasten da, bidea egiten. Beraz, bizitza oso altzear egon zara musikarekin erlazionatuta ez? Bizitza osoa ez dakit, baina azken bizitza erdia desde luego bai, hori bai. Bueno, esan bezala gaur gezur abestia kaleratuko duzue, eta zer gezur kontatzen dituzue kanta honetan? Batez be, abestiak hitz egiten dau apurtxu bete sare sozialen inguruan, zelan sare sozialatan proiektatzen dugun irudia bai guk eta bai bestak gure inguruan, orokorrian gezurrezko irudi bat izaten dela askotan, bakarrik irudikatzen dugula edo aurkezten dugula gauza politak, eta horren atzeko partea edo iluntasun hori albo batera gelditzuten dela, orduen apurtxu eta ez dakit zelan, irudikatzen dugula gezurrezko mundu bat, horren inguruen hitz egiten dago abestiak apurtxu bat. Abestia ja Spotify plataforman ja entzun gai dago, baina ez dago oraindik bideoklipa kaleratuta, eta zer aurkituko dugu bertan? Bideoklipan agertuko da gure lagun bat, holan, pentsa gendun abesti hau egiteko taldekiderik ez agertzea, pentsa gedun, lortuko dugu pertsona bat, eta lagun bat, Dolin, dagoela beste talde batzutan musikaria dana bebai, anima usan bebai, eta bera agertuko da, Urdaibaiko leku oso politz baten agertuko da, beran gauzak egiten, eta baina taldekiderik ez da agertuko da gure lagun bat gauzak egiten. Orduan, pues... Lehenengo irudia da, bera arrantzatzen. Ahi estaz. Berak gauzak egiten, ez dakit, Holan, nik pentsatu nahiko politxo gelditzu dela irudia bebai, Danel egaz egin dugu, Danel Garai egaz egin dugu bideoklipa, bera enkarga dela bebai aurretik aurkeztu dugu zan singeletan bebai bideoklipak egin dauz. Orduen, hori, azkenin izan da lagunen arteko zeuzer, oso modu naturalien urten zauen, Dolinen papela bai oso politxe izan zen, bera anima zan, oso ondo pasagendun egiten, eta ni pentsate dut politxo gelditzu dela. Eta zein da erlazioa pertsona bat arrantzatzen, sare sozialekin? Apurtxu bet da, irudikatzen dau, edo Dolinen papela zan, apurtxu bet pertsona outsider baten papela egitea. Hau da, gizartetik kanpo bizi den pertsona bat, frustrata bizi den pertsona bat, eta inguratzen dauen mundue frustraten dau, eta orduan erabakitzen dauela hori outsider moduan bizitzea, gizartetik kanpo. Orduen Dolinen papela da apurtxu bet hori irudikatzea. Eta hau izango da urte honetan kaleratuko duzuen azkeneko abestia, eta besteak zer modu zenbat kaleratu dituzue? Urte honetan kaleratu dugu 5 abesti. Bat izan zen aurreko diskoan joan behar zen abesti bat, Otsaia, eta gero beste laurak grabagen gainituen urtarrilean Bilboko Koba Estudio zen, eta gure helburua zen singelak ataraten joatea urtean zehar, eta orain behin hori egin da gaur izan dela azken estrenua, bilduko ditugu single guzti horrek EP baten, diskotxo baten, eta hori Durangoko azokara begira aurkeztuko dugu bertan. Eta zer suposatzen du zuentzako han egoteak? Lehen esan doan moduan, azkenien gure ingurua edo gure txoka, gure entzulegoa, euskal kulturie konsumiten dauen pertsona bat da, edo pertsonak dira. Orduen, Durangoko azokan egoten diren euskal sale danak gure proiektua ezagutzea guretzako oso garrantzitsua da. Eta zer espero duzue single berri honetaz? Ez dakigu zer espero, beti dako zu hor, zuk pentsaten dozu, oso abesti hona dela, zuk sortu dozu, ilusio danagaz aurkeztuten dozu, baina gero aurkezten dozu, eta jendeari gustako jako, ikusiko da hori jendeak esango dau. Ni pentsatu dut oso abesti potentea dela. Oin, jendearen harrera ezin dugu kontrola, orduen hemendik aurrera jendeak erabaki dezala. Ikusiko dugu. Eta jartaldearen etorkizuna, nola ikusten duzu? Etorkizune, orain diskoa atarako dugula, kontzertuak lotzen saiatuko gara Euskal Herriko leku desberdinetan joten, probintzi danatatik pasaten saiatuko gara, eta ikusiko dugu. Momentuz, bideaz disfruta, egindako lana aurkeztu, jendearen harrera zelakoa dan, eta hortik aurrera ikusiko da.
Baina zuen intentzioa da etorkizun luzea izatea. Bai, gu oso ondo eramaten gara, ilusio pilo bategaz jarraitzuten dugu, eta, de hecho, sortuten jarraitzen dugu, momentu honetan sortzen gauz, bai, urrengo lan batera begira, baina, bueno, ikusiko da. Bai, momentuz kontzertuak lotzen saiatuko gara, eta, hori, hortik aurrera ikusiko da. Lotu zue baten bat ja, edo... Bai, badekogu baten bat. Egongo gara Bilboko Zorrotzako gaztetxean egongo gara, Bermeon Nuntxaku kapilan egongo gara bebai, eta non gehiago, ez dut gogoratzen guztiak, baina, bueno, hor gabiltzez lotzen desberdinak, eta, bueno, joango gara, gitxinaka joango gara desbelaten datak. Ze batzuk dauz hor erdi lotuta, baina oraindik ez daude lotuta, orduan, bueno, bai, lehenengoa izango dela azaroaren 15ean Bilbon. Eta gainera, gure taldekide barria Mikel, beran lehenengoko kontzertua izango da bai, gugaz, oseak, bueno, ondo. Eta onera Iruin herrira etortzeko intentzioa da. Bai, por supuesto, baietz. Egon ginen, otsailean egon ginen Aintzina tabernan jotzen bai, eta oso ondo, baina, bueno, bai, gure helburua da jotzea bai, Iruin herritik, por supuesto, baietz. Bueno, Gorka, ez dago galera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun. Berez ez, bueno, jendeak entzutea gure musika, biztaso bat botatzea gure bideoklipei, abestiei, eta, bueno, gustaten baiake, hemen gaudela idaztea edo dana alakoa eta disfrutatea gure abestietaz. Bueno, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer gonzio baten den single berri honen harrera. Eskerrik asko. Gaurkoz, hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara, eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu ona pasa, agur! Garai berri batetan jaio naiz. Ez da ezer berririk ikusten. Teknologien menpe bizi naiz. Ikusuloare sintopa. Aldakizu nondik somatzen den gure gezurren usaina. Gezur, ez dago egirik oso redana. Gezur, uste da. Gezur, aldakizu noraino iristen den gure gezurren usaina. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.